oraintxe egin dugu erosi igorren berriaren eskutik kanpainako zozketa, eta esan beharra dago, kanpaina arrakastatxua izan dela. Alde batetik 30 berria lagun egin dira dako, 30 komertzio eta taberna egin dira dako berria lagun, eta bestetik zozketan zehar 100 herritarrek parte hartu dute dako, eta orduan eskerrak eman nahi dizkiegu alde batetik berria lagun egin diren igorreko komertzioei, bestetik igorreko udalari eman diguten laguntza eta babesagatik, eta azkenik herritarrei gure kanpainan parte hartzeagatik. Bai, igorreko udaletik bai, eskerrak eman berriari aukera hori ematearen, elkarlanerako aukera hori ematearen, eta herritarrei bere alegintxoa egitearen kanpaina honetan, euskeran alde guk beti, berrian aldetik euskeran aldeko jarrera hori baloratzen duguleko gehien, eta postatzen gara elkarlan honetan eman dagoen fruitu egaz, jenten parte hartzen diegaz, komertzio aldetik bai, handie ikustu dugu izin dela, eta netik horretzen bai, herrin bintzat alegin egingo dugu, euskera eta komertzioa bultzatu duten, eta berria gazbe elkarlaneko beti preste egongo gara.